espazio handi hontan, urte askotan Mutrikun egaina lantegisa, egaina enpresia egon zan, eta enpresa horkatikan mutrikuar pila bat pasauzian. Urte askotan, makina bat mutrikuarrek lan egin deue enpresa hortan. Eta inaugurazio hau nahi deuazi, beurai omenaldi txiki bat eitzen, eta beurai eskertuz herri saitxio entzeuen landana. Aurrerantzean bada zer egin, zer jolas, zer alkatruka. Fabrika zaharra izan dagoa, frontoi edan bihurtuta. Gure helburua, udaletxeko helburua ez da bakarrik kirol erabileria eukitzia espazio honek. Mutrikuk zoritxarrez ez daka kultur areto egokirik, baina hau izan leike, egokixena ez da izango, baina kultur areto bat ere izan leike, ondo erabilitza, eta izialdirako gune ere bai. Otra